Saltuana, hori. Kasarro hori, ikusten duzue. Bila honena. Zer herrialde zare? Palestina, nola, Eta dira simbolikaria gustatuena. Jonma. Izenak, herrialdea, txoko gustatuena, herrialdea, izena, eta zetaldetan zare, Italia. eta zelan ikusten duzu, ondo pasatu da zare? Ondo haien pasatzen, bai. Ze txokotan zase? Altuera jausia. Eta Nikole Maigabeitia. Zer herrialde zare? Rumania. Zein da zuen txoko gustatuena? Atletismo. Atletismo. Eta monitore gustatuena? Zuei. Eskerrik. Ze txokotan zazoi? Eta batetik amarrera zematen dute otezu? Non? Olimpiadetan. Izenak, Guaitza Prai. ze txokotan zari ardura honak, Ni florbol beratzi zelaia. Eskubaloia laugarren zelaia. talde jatorrina, Niretzat Vatikano. Lehen txiste. Alberto Zandena. Zer txokotan zate? Eta batetik amarrera zematen dute otezu? Minus bat. Oye! Bil, pon, nun, arrasate, olimpiadetan. Bil, nun, Olimpiadetan. izenak, Yo que me dedicaba a la guerra. herrialde jatorrina, Herrialde jatorrena esango Mozambique. eta monitore guapuena, Monitore guapuena. Jonma! Jonma ez da nerozen. Behin zuten deia hemen, borrokara joan gaitezen. Euskal Herrian baitaude, errepresioaren menpe. Bi estaturen artean, otak esegi lanean. Horrela nahi dugu lortu, herria un nazio sortu. Jeiki!